Maitalei buruz, solastuko gara orain bai, bikote harremenei buruz eta horretarako Antxo Fernandez, egunon. Egunon. Eta Ainhoa Urretagoiena, egunon. Egunon. Zuekin egin dugu hitzordua, hemen tarte honetan zuek kautxak zarete, terapeutak, edo ezakit nola definitzen duzuen zuen burua, kautx edo... Bueno, coach. Coach, ez da? Coachak eta coachinak baduka finalidade terapeutiko bat, baina guk ez dugu terapia egiten. Zuek ez duzue terapia egiten, zer egiten duzue hola hitz gutxitan, gure mamian sartu baino lehen, gure gaian sartu baino lehen? Bueno, guk egiten duguna da, pertsonei edo taldei laguntzen diegu pixka bat, beraien helburua lortzen, Orduan, galderak eta bestelako ariketa batzuk erabiltzen ditugu, pixka bat hori pertsonaren potentziala edo ere ateratzeko eta laguntzeko beraien bidean, zoriontsuago izaten ere bai. Adibidez, gai honekin lotuta, Maitalei buruz hitz egin behar dugula komentatu dugu, bikote harremanari buruz, zein izan daiteke helburua? Bikote harreman bat sendotzea, edo bikote harreman batean hobeki sentitzea, hori izan daiteke helburua? Bueno, helburu nagusia da bikote harreman osasuntsu bat denboran zehar eukitzea. Bai, hori batetik eta bestetik pixkatxoa lehenago, bakizu, harreman osasuntsu bat sortzea. Bai, hortan datza. Eta normalean coachingean lan egiten dugunean izaten da, hori da, gu denok biz izan ditugun bikote arazoen inguruan. Nik uste dut gainera gai horren inguruan denok dakigula, ezta? Eta zuen kontsulta horretan, zuen bulego horretan izaten dituzue horrelako kasu asko? Bai, nahiko kasu, bai, hori baita oso pilpilean dagoen gai batez, benetan gure egunerokoan impactua duena. Eta, esatitut, gu bidelaguna gara, coachingaren asuntuarekin, bidelagunak guk soluziorik ez dugu jartzen, soluzioa jartzen du bezeroak etortzen denean, bai. Beraz, esate baterako, harreman gaurkoari buruz hitzein ez, harreman osasuntsu bat euki nahi ez duenak, ez du gurekin berentzat ez du lortuko, bai. Bai, lehendabizi berak izan behar du, ezta, helburu hori edo... Bai. Baina, helburu hori edukita orduan joaten da zuen gana, bestela elitzake joanen, ez da? Hori da, bai, baina askotan ere esaten dugu, azkenean, bikote harremanarekin zerbait hobetzeko lanetan bazabiltza edo azkenean ere baduzer ikusia, zure buruarekin, ez da? Osea, azkenean bikote harreman bat da, beste sistema bat, beste espazio bat gure bizitzan, ez? Eragiten duena ere, beste arlo askori, ez? Orduan, imaginatu, agian etortzen zaizu bat bikote harremana hobetu nahi duela, baina azkenean beste helburu bat jorratzen bukatzen duzu, ez? Bai, azken finean askotan komentatzen da bikote harreman batean edo pertsona batekin ongi egon nahi baldin baduzu, lehendabizi zure buruarekin egon behar duzula ongi, ezta? Hori beti entzuten den zerbait, orduan ez dakit nik zuek horretaz zer pentsatzen duzuen. Bai, eta gainera bikote batekin egoteak ere izan daiteke aukerarik politena eta hoberena zure burua ezagutzeko eta zu zeu ere zure bizitzan aurrera egiteko. Bai, azken finean, bikote batekin ateratzen dira, ez da, zure barneko gauza horiek, zure gauzarik politenak, baina baita itxusienak ere atera daitezke, edo itxusienak, hain gustoko ez dituzunak, ez da? Erran dezagun. Bai, noski, eta hortan datza bikote osasuntsu baten dimentsiorik importantenareko bat, ez da bestearen karentzia apreziatzea. Bai, lehenengo da neure burua ezagutzea, zer naizen gai bestearen bateko, bai, horretan denak ados. Gero da bestearekin bestea entzuteko gai izatea, bestea ikusteko gai izatea. Hau da, hor jartzen dut, ez dakit, esaldi txiki bat, eta izaten da zenbat aldiz begiratzen diogun begietara elkarri. Bai, egia da urteak aurrera dihoazela, egia da egunean zehar ez diogu elkarri begietara begiratzen. Esate baterako. Ariketatxo hori jardezakegu, ez da, jendeak konturatzen. Bai. Eta neure buruarentzako ere, bai. Lehenengo mailan. Eta gero, Ainhoak esaten zuen bezala, guk ulertzen dugu
bikote harreman bat, dala sistema bat, non neu bestearekin, o bestearen gatik lortzen dut maila handiago bat, edo nik bakarrik lortzen ezin nuena, bestearen bidez lortzen dut. Bai. Osea, bestea da, besteak laguntzen hau nik nire bidea egiten. Bion artean erresagoa da, edo bion artean gauza gehiago lor daitezke, ezta? Bai, bueno, hori beste gauza bada, bion artean lortzen aldezun proiektu handiago bat. Aizu, adibidea jarriko izut oso argia. Bota. Famili bat sortzea. Bai. Bueno, argi dagona da, esate baterako, biologikoki, bi persona artean behar dela. Bai, famili bakizu heterosexuala eta hori semea biologikoa dauzkatenak. Hori adibidez, batek bakarrikan beste gabe ezin du hori egin. Bai? Bueno, hortan datza, hori da. Bikote bezala daukatenen dagoen helburu handiago bat, ez? Horrek askotan esaten dugu laguntzen duela ere denboran zehar bikote hori sendotzen edo harreman hori estuago bihurtzen, ez? Ze azkenean biek badute zerbait elkar banatzen dutena, ez? Eta da beste helburu bat dute, beraien buruaren handik aratago duana, ez? Eta da izan daiteke, familia izatea, baina ere izan daiteke beste proiekturen bat. Hau da, biek zerbait elkarbanatzen dutena eta biek direnak beharrezko proiektu horretan. Izan daiteke lan proiektua edo izan daiteke baita ere bikotearen proiektua bera. Proiektua, lehendabiziko proiektua da bikote batean egotea, bizitzea eta hori ere izan daiteke proiektua, ez? Izaten alda. Eta baina horregatik pixkate azpimarratu nahiko nuke bat dala bikote bezala, unidade bat bezala, dagoen lan proiektu bat, edez? Bizi proiektu bat, eta beste bat da, ulertzea zure bikotea, zure aliaturik handiena bezala, lortzeko zuk bakarrik lortzen ezin duzuna. Hau da, adibidea jarriko dizut. Neure kasuan, neure bikotearen gatik ez balitz, edo behintzat berak asko lagundu dit, neure coaching negozioa zailki jarriko nuke. Hau da, nire proiektu personala, berak ematen dizkean estabilidadea, eta berak eman dizkean beste zenbait gauzen gatikan, nik lortzen dut hori. Bai. Bai, hori izan daiteke adibide bat, eta komentatu duzuna, ez da, aliatuarena, eta batzutan aliatua baino etxai bihurtzen da, eta hori kasu askotan ikusten dugu, ez da nola hitz egiten den bikoteari buruz batzutan, ez da, honek ezakit zer uste duen, ezakit zer, ezakit nola, adibide horiek nik uste dute ohikoagoak direla, edo gehiago ikusten ditugula. Orduan, hau izan daiteke, nola egin dezakegun aldaketa hori, ez da? Etxai izatetik, aliatua izatera, nola? Azkenean gu coach bezala, baina guk ere gure bikoteak baditugu eta askotan esaten duguna edo gero ere guk bete behar dugu eta guretzako ikasketa handi badau, Ez baina, horrela ikasten da, gure burua entzuten. Hori da. Begira, guk esaten dugu hemen, oso garrantzitsua dela da begirada hori. Osea, begirada aldatzea. Zure bikotearekiko duzun begirada hori, hasi behar dela, lehenengo ikusten zuk duzun guztia, zuk duzun indar guztia eta duzuna berari emateko, baina gero ere berak duena. Eta askotan pasatzen zaigu erritmo ezberdinetan gabiltzala, ezta? Edo zein gehienetan. Gehienetan. Hori horrela ikustea, onartzea eta errespetatzea da ezinbestekoa, ez? Bai, hori lehendabizikoa da. Hori lehendabizikoa da. Eta esaten genuen bezala, hiru arloiek oso garrantzitsuak. Bat, ikustea zuk zer duzun emateko, berari, zaren bezala, ez, agertzea. Bigarren, besteak duen ezberdintasun horretatik ikustea zuk hori aukera bat dela, ezberdin duen hori aukera bat dela, biok nahi dezuten hori lortzeko, ez? Eta behin hori lortuta, lehen esan dugun bezala, ariketatxo bat izan daiteke, egunen zehar hartzea tartetxo bat beste pertsonari begiratzeko, baina begiratzeko barrutik, osea, begiratzeko benetan, ez? Emozioetik, mentalki eta gorputzetik ere bai. Begirada hori aldatzea, ez? Eta hori bakarrik aldatu dezakezu, zuk zure buruarekin duzun begirada aldatzen baduzu.
Hori da bidea. Bestela- orduan. Bai. Eta hor askotan badira zenbait konversazio eman ez direnak, ez bikote batetan, non egia esan ez baitiren planteatzen benetan bikote bezala dauden proiektuak, ez? Eta zer dagoen aman komunan eta ez, eta ez dagoen. Orduan askotan egia da, eta ni neu bera ere, bikotearen bestaren karentzia ikusten dugu gehiago, ez? Bere aportazioa apreziatu baino. Eta hor askotan izaten baita, Ainoak zion bezala, erritmo ezberdin horietan gabiltzala, galdu egiten dugula, guk elkarrekin egiten duguna. Ez? Ikuspuntu hori galdu egiten dugu. Hor da, esaten dugun hori egunerokoan sartzen garela, rutina eta ez dakit zer, hori ez da besterik eta galtzea ikuspi hori. Aizu, galderatxo bat jarriko dizuet. Niri asko estimulatzen hauelako, honetan pensatzeak. Eta da, zerke elkartu gintuen bikote bezala. Bai. Eta galderatxo hori botaz gero, neure buruari, nik segituan gogoratzen naiz, ez? Zein ederra izan zen hastapen hori, zein zeintzuk izan ziren ilusioak, eta hori, no? Ametsak zeintzuk izan ziren, ez? Orduan hori niri oso zera polita iruditzen guk tatarte honetan nik azaldu nahi duen bi gauza ezberdin, ez? Bat dela harreman bat sortzea osasunki, eta bestea dela osasuntsuki harreman batek irautea, ez denboran zehar. Bi gauza ezberdin dira, ez? Bai, eta sendotzea, ez da? Hoi da, eta sendotzea. Zeratik, nola da sendotzea, guk proposatzen dugu lan honen bidez, ikusiz nun zein den proiektu komuna, ze balore jartzen duen bakoitzak, ni zenbait nago alineatuta bestearen balorekin, eta hortikan dimentsio hoien sinergia lortuz. Bai, hiru horiekin jokatuz, helburu gorenago bat. Kokteleran sartu eta... Bai, pixka gorenago bat lortzeko. Ez, eta hori, niri oso garrantzitsua iruditzen zait, esan dezun hildotik, konstiente izatea ere guk egunerokoan, hori, batu gintuen horrek, ze azkenean, sortzen den, harreman bat sortzen denean, badaude hor pauso batzuk ere, ez? Bat lehenengoa izango zen, maite mintzen garenean, ez? Hor dago topaketa bat. Hori lehendabiziko fasea da, bai. Eta hor dena erresa da, eta dena polita. Bai, ze hor da irekiera bat, osea hor bihotza irekitzen duzu, bai. Eta dago energien arteko, hor elkarketa bat, eta hori da, topatzen garenean hor arazorik ez da izaten, ez da, normalean. Ez, printzipioz horretan. Hor ez da izaten. Ez, hor hasten da gero, bigarren fase bat, badela pixkat, lotura bat edo konexio bat bilatzen dugunean, eta hor bai sartzen dela bestearen ezberdintasuna onartzea, eta konpromezu bat hartzea. Konpromiso bat hartu behar duzu. Honekin jarraitu nahi dut, eta jarraitzen badut, zure ezberdintasunak onartuko ditut. Eta ja gero, azkeneko fase batean, ja badago, guk esaten dioguna, intimitatea, baina intimitatea da, osotasun batean, konprometitzen zarela, osotasun batean pertsonarekin konpartitzea. Bai, da, momentuetan da, hasten garenean, dantzan bestearekin, ez bakarrik sexualki edo maiten mintze horrekin. Baizik, dantzan hasten garenean, bizitzak eta karren marea hortan. Bai, gure, bikote sistemaren inguruan dauden goraberetan dantza egiten hasten garenean. Hor, hasten dira, gauzatzen lehen konpromezuak, ez? Hortikan aurrera, hasten da sendotzen, edo ez? Horiek dira, erran nahi duzu, arazoak etortzen direnean, eta bion artean nola egiten dioten aurre arazo horri, eta azkenean, horrek sendotzen aldu ere harremana, ez da? Edo okertu edo sendotu. Bai, sendotzen gauza da nola bidaiatzen dugun zailtasun hortan, ez da? Zenta, bikotea sistema bat da. Ez? Eta inguruan gertatzen dira gauza asko. Eman dezagun, neure bikoteak lana galtzen duela, eta ordan, zailtasun ekonomikoa datuz etxera, zenbait gauza egitez utzi beharko dugu, gauza asko plantatu beharko ditugu, ezta? Gugu bikotea bezala, nola gai garen hori, ez, gure elkarrik konpromezu hori berritzen,
egoera hori egonda ere. Hortan atza. Eta hau dira, ez, coachingean, bikoteak etortzen direnean, gurekin lan egitera, gauza hauek dira, landu egiten ditugunak. Ze hortan da, dantza hortan, bai, dauden zailtasunak. Zailtasun horiek nola gainditu. Bai, oso ondo, adibide bat izan daiteke hori, bien artean zerbait desestabilizatzen dela, adibidez, langabe geratzen zarena, eta hori bion artean orain nola aurrera eraman behar dezuten, edo beste zerbait ere izan daiteke, askotan zure bikotearen familiarekin izan ditzakezun ere gora berak edo gaizki ulertuak. Hori oso ohikoa ere izaten da. Eta Antxok esan duen bezala, karo, guk parejarekin badugu sistema bat, baina beraiek badute beste sistema familiar bat, bakoitzak duguna gurea propioa. Eta horretorri daitezke ere, itxi gabeko gauzak, eta horiek ere bikotean eragiten dutenak, ez? Baina beti esaten dugu, begirada horretatik, nik hor bi esango nitun, bi hitzgako daudela, rekonozimendua, ez? Beste pertsonari rekonozitzea ezberdina dela eta beste zera batzu dituena, eta gero konfidantza eskaintzea, ez? Konfidantza. Bai, askotan kostatzen zaiguna, ez da? Bai. Bai, eta hori, beraz, sinergia hortan gabiltzenean, sinergia hitza jarri dute, behin da berriz, esate baterako osotasun batera heltzea da, ez? Lan honen helburua hori da. Eta osotasuna da, esan duguna, baina berriz ere jarriko oso garrantzitsua delako. Eta neure bikotea, neure bizitzan hartzen dut, nik neure burua topatzeko, bai? Eta alderantziz. Hori bat. Eta bestea, eta elkarrekin, gehu baino handiago den zerbait sortzen dugu. Hori da. Bai, hori garrantzitsua, ez da, zure burua topatzeko jartzea helburu hori, hori argi baldin badago, bestea errazago eman daiteke, ez da? Zelako ikuspegi ezberdina den, ez da? Ez naiz, pentsa, gainera orain asko entzuten dugun hori, nola da, amore romantikoa, gaztetxuek nola bizi duten amore romantikoa, ez, matxismora jotzen duena adibidez, ez? Jokaera matxismora, non eta emakumea, normalean emakumea, izaten da, persona bat, gizonezkoaren desioi edo nahiei erabat plegatua. Bai. Eta erabat alderantziza. Erabat. Ni emakumeagoa naiz, eta ni naiz persona eta emakumeagoa zu nerekin zaudelako. Baina ni naiz. Ulertzen, oso ikuspegi importantea da hori. Bai. Eta gero, horre esaten dugunan osotasun hori lortzen dugula. Bai. Osotasun horretan ere guretzako oso garrantzitsua da egotea ekilibrio bat, bale? Eta hori da energetikoki hitz egiten dugunean, badaude bi energia hor momentu oro dantzan daudenak, eta hoiek ekilibratzean ere datza bikote bat sendotzea. Eta bi energia hoiek badakizue betikoak badirela yin eta yang. Yin eta yang. Energia maskulinoa eta femeninoa guztion barnean daudenak. Guztion barnean daudenak. Hori azpimarratu nahiko genuke. Azkenean denok ditugu yin eta yang, baina egia da bikote batean oso garrantzitsua dela biak ekilibratuta egotea, ze janek adibidez, gu beti ekiparatzen dugu genitalekin ere, ze energia maskulinoa bada kanporaka, ez? Bada ematen duena, ekintzetara pasatzen duena, dena, efizienteagoa edo dena, pentsatzekoa, argitasuna, azkartasuna, eta energia femininoa, genitalak bezala ere, yin bada jasotzen duena, sormenarekin dauka zerikusia, sentitzen duena, egoten dena ere, zainketarekin zerikusia duena. Orduan bi hoiek beti ere bien arteko jarioa edo oso garrantzitsua da, eta noski bakoitzak biak ditugu, baina hori nola ekilibratu ere bada beste gakoetako bat. Orduan guk esango genuke energiena eta ikustea, bikotea aukera bezala gure burua hobeto ezagutzeko eta zerbait berria sortzeko izango zela lagundu algaituen zerbait. Beraz, erruak eta horrelako alde batera utzi, ze hori oso ohikoa izaten da ere, zuzara erruduna, zure erruz hau ikusi dut eta zer hau gertatu zait, ezakit nola, hori alde batera uztea eta aukera bezala hartzea, ezta? Etxai izatetik, aliatua izatera, hori bide garrantzitsua da. Bai, ze errua botatzea, espresatzeko modu batez, da, aizu, zuk, berdin zete, zuk egin duztunarekin nik ikusi dut nire karentzia bat. Hau da, erabat aseptikoa.
Hori, erru bihurtzen alduzu edo aukera. Nahi duzuna, eta hori da aukera. Hori daukagun aukera bakoitzak, ez? Ba, bai. Eta puntualizatzeagatik esaten gendugun, ja, energia maskulinoa eta femeninoa denok dugu, gizonezko edo emakumezko izan, eta gainera denbora zehar aldatu egiten dira. Bai, eta horregatik da, nola geure inguruko baldintzak aldatzen direnan, lanpostu galtzea edo familiko, zakizer, nola ekilibratzen diren bi energia horiek, ez? Nola mugitzen algaren behatetik bestera, Bai. ez da? Bai. Tira, gai honek asko ematen du, eta jarraituko genuke, gustora gainera, baina denbora bukatzen ari zaigu, beraz, hementxe utziko dugu iruditzen bazaizu ez dakite beste zerbait azpimarratu nahiko zenuketen, edo leloren bat bota bukatzeko, Antxo? Bai, nik azkenekotan baten bat bota dut, eta gustatzen baitzait. Bota bertxo. Olakoa da. Bikoteren sinergia, behin eta berriz maitemintzeko da, beti persona berataz. Eta esaldi eta lelo eder horrekin, itxiko dugu, Antxo Fernandez Ainhoa Urretagoiena, benetan mil esker, olako gai interesgarriak ekartzeagatik, hurrengoan gauza gehiago, ongi segi bitartean. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Aio.